Mila beratzerun da, 1982. Urtean, danok ezagutzen dugun data bat, erreferentea hezkuntza, euskal hezkuntza historian. Urte horretan eman zan hezkuntza hitzarmenerako akordio politikoa. Handik urte betera, justo, 1983. Urtean, onartu ziren lege batzuk, besteak beste euskal, bueno, irakasleen legea eta baita ere euskal eskola publikoaren legea. Urte hartan baita ere hasi ziren mekanismoak martxan jartzen hainbat ikastola publifikatzeko. Arrezkero, momentu horretatik izan zen hito historiko bat hezkuntzaren ba historian hemen Euskadin, baina momentu vale, elebidun ingo de orduan. Vale. Venga, saiatu gara, bai, eta ez teu lortu, beraz. Bueno, ba, inbeharko dugu alde una. Esaten, bueno, 1982, 1983 eta urte horretan baitari ikastola publifikatzeko ba, mekanismoak martxan jarri zirela. Arrezkero pasatu dira 30 urte. Eta denbora horretan gauzak aldatu egiten dira. Ez bakarrik ikaskuntzarako ereduak bagaratu eta beste gauza batzuk, beste eredu batzuk, berri batzuk ere sortzen direla, beste gauza batzuk ere aldatu dira, errealitatea aldatu eginda. Eta errealitatea aldatu da batzutan barne faktorengatik, gure sistema, hezkuntza sistemarengatik, beste batzutan ba kanpoko faktoreak direlata. Kanpoko faktori begiratzen baldin badiogu, badaukagu hor, ba, migrazioak egiten dute ba, gizarte pluralago anitzago bat izatea, gizarte multikultural, interkultural bat. Jaiotze tasa berriz ere bajatu eginda eta horrek ere aldatu egiten du hezkuntzari nola edo hezkuntzak nola jokatu behar duen horretan. Teknologia berriak ere garatu egin dira, orduan errealitatea ere bai hezkuntzari begira aldatu eginda. Eta beste batzuk ere beste datu batzuk errealitate batzuk sortu dira barruari sistemaren funtzionamenduari begiratzen baldin badiogu. Segregazio tasa oso altua da Euskadin eta beste gauza bat gertatu zaigu baita ere eta da euskararen ba estankatze hori eman dala. 1992 el primer gran pacto un acuerdo da el acuerdo político para el pacto en educación. Un año más tarde se aprueban varias leyes, entre ellas la ley que regula la escuela pública vasca. También en este año se publifican, se ponen en marcha mecanismos para publificar ikastolas, pero claro, desde entonces, que fue aquel granito en el ámbito educativo, han pasado 30 años y en 30 años cambian muchas cosas. Algunas cosas cambian por factores externos, la sociedad pues, es más plural, el uso de las tecnologías también plantea novedades con respecto al sistema educativo, la tasa de nacimientos también ha bajado y luego también tenemos en estos 30 años de puesta en marcha de este modelo educativo pues, bueno, factores internos por el funcionamiento, por el propio funcionamiento del sistema de educación pues, que se revelan ahora como importantes realidades a las que hay que hacer frente, que son la cuestión de la segregación, tenemos un sistema educativo muy segregador y que son también, bueno, pues parece que el estancamiento del euskera de la capacitación lingüística en euskera de nuestro alumnado. En definitiva, son 30 años ya desde que se produjeron aquellos grandes pactos, la ley que regula el sistema educativo vasco y existe un lugar común, un acuerdo sobre la necesidad de repensar el modelo educativo, de hacerlo desde el acuerdo entre todos los agentes educativos y en arbitrar pues, nuevas formas de no solo de modelos educativos, sino también de estrategias para hacer frente a estos problemas que decimos, como las pueden ser la segregación, como ser la no suficiente capacitación en euskera, etcétera. Es decir, tenemos ahora mismo un mapa importante de retos y de oportunidades también en el ámbito de la educación y hay ese lugar común, es decir, tenemos que repensar todo el sistema educativo y tenemos que intentar acordar en ese repensar el sistema educativo. La cuestión es cómo lege bat behar dugu, lege aldatu egin behar da,
derrigorrezkoa dugu legea taldatzea, ala lege zaharrarekin naiz eta 30 urte euki badaude gauza asko oraindik garatu gabe ere daudenak eta bizirik mantentu daitekela oraindik lege hori, eta beste kontu bat dago oso importantea, eskola publikoa, hortan ze paper jokatu behar du, ze leku gordo behar zaio, eta zein nolako izan beharko luken bere etorkizuna. Estamos en un momento de cambio, de grandes retos, y ante esos retos tenemos que pensar en cómo hacemos frente a esos retos, si realmente necesitamos una nueva ley. Si no es necesaria una ley, es suficiente con que lleguemos a un pacto entre los agentes educativos. Y tenemos que pensar también cuál es el papel que va a jugar la escuela pública en Euskadi. En el cambio y después del cambio, cuál va a ser la situación en la que va a quedar. Y para hablar de todo esto, hemos traído hoy, o han venido hoy, se sientan con nosotras, tres personas que son referentes en este país sobre en la cuestión de la escuela pública. Está Susana Andino, Estelas, Egunon. Tenemos a Lourdes Simaz también, que ella es representante de IGE, Gurasun Elkartea, y tenemos también a Sabin Zubiri, que es uno de los impulsores de la iniciativa legislativa popular en contra de la segregación en la escuela. Son tres personas, como digo, conocidas en el ámbito de la educación, tres personas referentes que representan a colectivos que son referentes en el ámbito de la educación en Euskadi, desde la perspectiva de poner en valor la educación pública, porque si tenemos aquí un principio básico es el pensar que la escuela pública tiene que ser el eje vertebrador del sistema escolar en Euskadi. Entonces, desde esta perspectiva, ellos tres pueden, desde su experiencia, aportarnos su conocimiento. Y, en primer lugar, bueno, hemos pensado que podemos hablar de lo que queramos, pero hemos pensado que podíamos estructurar esta charla en tres bloques temáticos. Un primer bloque temático en el que podíamos hacer una reflexión general sobre lo que es la escuela pública, por qué la escuela pública, no sé si es lo mismo la escuela pública que el servicio público de educación, no es lo mismo, pero bueno, de todo esto habría que hablar. Un segundo bloque en el que aterrizaríamos un poquito en Euskadi, qué pasa con Euskadi, la escuela pública, y un tercer bloque en el que intentaríamos abordar un poquito la actualidad. Sabemos que en el Parlamento se ha constituido una ponencia, en el Parlamento Vasco una ponencia de educación, en la que van a desfilar 90 agentes educativos aportando su visión de lo que tendría que ser el sistema escolar en Euskadi. Y bueno, un poquito esa realidad, digamos, ya más política, jurídica, a ver cómo en Euskadi cómo está. Entonces, si os parece, empezamos ya sin más, les cedo la palabra a ellos. Podríamos empezar, por ejemplo, pues empezamos por aquí, empezamos Sabin, hacemos así, la segunda ronda la hacemos al revés y la tercera ronda pues empieza Lourdes. ¿Vale? Entonces, bueno, sin más, yo os cedo la palabra. Sería cuestión de pensar un poquito en eso, de qué es la escuela pública. Cuando hablamos de escuela pública, ¿a qué nos estamos refiriendo? ¿Qué es lo que aporta la escuela pública a nuestra sociedad, a nuestra cultura? ¿Qué es? Los franceses aquí, por ejemplo, parece ser el republicanismo tiene clarísima la función de la escuela pública. ¿Por qué es tan importante? ¿En qué consiste? Cuando defendemos la escuela pública, ¿qué estamos defendiendo? ¿Saben? Bai, a ver, bai, bueno, lehenuta behin, bueno, eskerrik asko, gonbidapena batik, inabardura bat, bai argitu nahi dut, ILP Eskola Inklusiua kampaina, orain dela hir urte, bere ibilbidea itxi zula, osea, que zentzu horretan, ni gaur hemen ez naiz ekimen horren ordezkaria, baina bai izan nintzen, nolabait egon nintzen talde sustatzailean, eta bueno, gaur nago aktivista bezala, baina neri zenean itzengo dut. Osea, beste esparru batuetan, egon daiz, ordezkari bezala, tal, eta hori argitzarren bai. Eta bueno, a ber, planteatzen duzuna, ezta, eskola publikoaren garrantzia, ez bakarrik hezkuntzaletik, baizik eta sozialki, ezta, gure estruktura soziala, ezta. Nik, a ber, da instituzio unibertsal bat, eta hori oso kontu berezia da, osea, pertsona,
guztiak pasatzen dira eskolatik, hezkuntza sistematik, ezta? Eta ordun ba bueno, nolabait eta gainera eskola publikoaren kasuan prez egongo da hezkuntza zerbitzua, hezkuntza eskubidea bermatzeko edozein auzoan, edozein herritan. Hori, por cierto, eskola kontzertatua ez du egiten, bakarrik normalean herri hondietan, hirietan eta. Eta nik bai, gure perspektibatik, segregazioaren kontrako mugimendua egon ginela, nik uste dut badagoela puntu bat azpimarratu egingo dut. Nazketa soziala. A ver, desde la perspectiva de nosotros, desde la perspectiva de la campaña, por destacar un elemento de la educación, de la educación pública y de la escuela pública, que trasciende el estrictamente educativo, es la función de una institución universal que plantea la mezcla social. La vida de las personas es una. Nosotros normalmente solemos tener una tendencia en nuestra vida es a juntarnos con los parecidos a nosotros. Nos metemos por afinidades deportivas, sociopolíticas. La función de la mezcla social de una institución frente a una tendencia en la vida de ir a gente que nos juntamos con gente parecida en un montón de ámbitos de nuestra vida, con la escuela pública, por lo menos lo que debería ser, otra cosa es luego la función real que cumple con fenómenos de segregación y tal, debería hacer una función en la que los distintos sectores sociales coinciden y establecen relaciones sociales. Aunque luego en muchos ámbitos de su vida luego tendrán una tendencia a juntarse por distintos tipos de afinidades, es una institución clave para la cohesión social de una sociedad. Badoa, saiatuko naiz euskeraz, a ver, badoa ya... a ver, kabinatik eta, bai, dena, badabil, perfecto, vale, badabil. Vale, bueno, sin más, nik hori nolabait eskuntzatik aratago dagoen funtzio sozial fundamental, instituzio unibertsal honen funtzio berezia da nazketa sozialarena. Nik uste hori baduela bere, eta hori duen funtzioa eta garrantzia kohesio sozialarako. Bai, entzuten da. Eskerrik asko Podemos aldugu alderdi politikoari, halako topaguneak antolatzeko, hemen gauden guztiok eskola publikoaren aldekoa gara, eta hori, da oso gauza handia, ze Sabinek esan berri duena, guztiz ados, ez da? Ez da hilazen guztiz ados gaude. Eskola publikoen patioak topagune ezin hobeak direla, aniztasuna nola kudeatu behar dugun Euskadin, ez da? Mirenek aipatu du, etorkinak, etorri direra, orain dela gutxi edo, baina bueno, etorkinak beti egon gara, ni maketo baten alaba naiz, eta eskola publikoari esker, gutxi gora bera, euskeraz egiten dut, ezta? Orduan, eskola publikoa, zer da eskola publikoa? Eskola publikoari buruz ari garenean, bai, hezkuntza publikoari buruz ari gara. Zero urtetik unibertsitateraino. Zer bermatzen du eskola hezkuntza publiko batek? Bermatzen du eskubidea, ezta? Ikasteko eskubidea, eta bermatzen du bebai, berdin ze nolako jatorria den ikaslearena, edo zen olako maila sozioekonomikoa, izango duela aukera ikasteko. Eta hori oso gauza handia da. Eta hori ez da etorri, ez dakit, meteorito batetik, ez da? Ez da etorri. Hori izan da borroka askoren lorpen bat. Eta lehen entzun dugun bezala, ez da? Jone Belarrak esan du ondo baino beto, pandemia garaian gaude, eta denona hotan, ibili, badabil, alako mantra bat, ez da? Publikoak salbatu egin gaituela, bai? Bale? Adostasun sozial bat dago horren inguruan, ez da? Guztiok pentsatzen dugu, publikoaren esker, pandemia garaia honetan, bizirik jarraitzen dugu batzuk, beste batzuk ez, baina tira. Baina osasun gintzan argi eta garbi daukagu zer den publikoa. Berriz, ez dakiz zergatik, hezkuntzan, ez daukagu, hain argi, dudatan azten gara. Ez da hilazen uste dugu publikoa ez dela herrikoia, ez dela kooperatiboa. Publikoa, izan ere, administrazio publikoei zuzenduta lotuta egon behar du. Zerbitzu publikoak, hezkuntza barne, guztion diruarekin ordaintzen dira, eta zorionez ez daude merkatuaren logikaren menpe.
Ez dute, publiko izanik, ez dute oinura partikularrik bilatu behar, eta demokratikotki kontrolatuta eta gestionatuta egon beharko lirateke zerbitzu hauek. Eta lehen esan dudan bezala, borroka askoren lorpenak dira, lorpen historikoak eta babestu beharrekoak. Berriro diot, orain pandemia garaian gaude, sok egoera batean murgiltzen ari gara, nahi eta nahi ez, horrela da. Eta Naomi Klein honek, idazle honek, bere liburuan La doctrina del sok, adierazten duen bezala, bagu gaude sok batean. Ordun, ez da momentu, ja, aurreratzen naiz, ez dela zen uste dugu, ez dela igual momenturik egokiena, bai, lege berri bat, ba, ez da bedatzeko beti prez, baina jesartzeko. Ze, en fin, ez gaude, lentasuna igual momentu honetan, beste lentasuna motak dira, ez da, herritarren artean esan nahi dut. Eta, bueno, pues, kontuz ibili behar garela, ez da. Eta ja amaitzeko, ba, 80ko hamarkadan, gogoan daukat, ez da, nola oihukatzen genuen batzuk, kaletik, manifa, hainbat manifetan, El Hijo del Obrero a la Universidad, bueno, hemen nireaniko jendea egon badago, eta horrela zen, ez da, eta lortu dugu, eta ni naiz halako adibide bat, ez da, bai. Eta orain da momentua, ba, esateko, etxeko langileen seme alabak, etorkinen seme alabak, eta azken finean, familia pobren seme alabak ere, unibertsitatean ikasteko eskubidea dutela eta guk, sindikatu honetatik eta jente sozial guztietatik hori bermatu behar dugu eta horretarako kalean jarraitu behar dugu eta borrokatzen egunero. Así que animo. Bueno, eskerrik asko. Podemos ir, bueno, ni eire gurasun elkarteko ordezkari moduan. Ona, gonbidatzeagatik. Bueno, lehenengo puntu honetan, pixka bat, bueno, nik uste dut ja Sabinek eta Susanak asko esan dutela, baina, bueno, pare bat ideia gehitu nahi nituzke, ez? Nik uste dut argi utzi behar dela, herri honetan, eskola publikoa izan dela eta dela gaur egunean bermatzen duena, eskola hezkuntza inklusiba, eta baita ere, euskararen ezagutza ikasle guztientzat, ez? Eta, bueno, bi ideia esatearen gaur egunean, EAen ikasleen 80ra sare publikoan D ereduan dago, bale? Hori, konparatzen badugu itunpeko sarean, nerekin, itunpeko sarean 140, 165ean dago. Orduan, etorkizunari begira, benetan, bermatu nahi balin badugu euskarazko hezkuntza bat, argi dago, eskola publikoaren bidetik egin behar dela. Eta gero baita ere, bueno, argi dagoena da baita ere, eskola publikoak erakutsi duela, eskola publikoa dela espazio bakarra, guztiontzako hezkuntza bermatzeko, hitz egiten dugunean, bueno, segregazioaz eta barez, argi dago, eskola publikoan denetariko ikasleak gaudela. Orduan, etorkizunera begira, ikasle guztiontzako kalitatezko hezkuntza nahi balin badugu, argi dago, hori eskola publikoaren bidetik egin behar dela. Baina, bueno, nik planteatu nahi nuen baita ere pare bat arrisku momentu honetan ditugunak, lehengo galdera honetan ere agertzen zen. Eta arrisku bat dakagu, ze ondo dakizuen bezala EAen hezkuntza sistema dual bat daukagu, ez? Gurean, egoera arraro batean gaude, ikasleen 140ra, bueno, pixka bat gutxiago dago itunpeko sarean, eta beste 50ra sare publikoan, ez? Orduan, lehia egoera batean gaude, beti egon gara lehia egoera batean, eta ere eta gehiago momentu honetan, hemendik gutxira, matrikulazio kanpaina hasiko da, urtarrilaren 17an, jaiotzetasa bera doa, eta gero eta gehiago, gure hezkuntza sistema izango da, bueno, matrikulazio garaia izango da, gero eta gehiago, lehia bat, a por el alumno, hori izango da. Olakoa da gure sistema, hau da, merkatu sistema bat da, argi eta garri, eta gero eta gehiago, lehia sistema batean izango da. Eta nire susmoa da, akordioak eta legeak ez du ezarraldatuko, jarraituko dugu egoera berdina, lehia egoera batean. Eta bigarren arrisku bat ere badago, ez? Eta da, pixka bat Susanak esaten zuena, ez? Nik uste dut, publiko hitza degradatu egin da herri honetan. Momentu honetan guztia da publiko, ez? Publiko ez dena publiko esaten dutela, ez? Eta itunpeko sareak esaten dute publikoak direla. Eta, diot, zerbitzu publikoa ematen dutelako, baina gero eskutatzen dute, benetan, euren ikasleen izeka, ez daukala zer ikusi beharrikan eskola publikoko ikasleen izekarekin, ez? Ordan, badago degradazio bat publikoaren alde batetik hortikan, eta baita ere, esaten denean eskola publikoa administrazioaren eskola dela. Nik uste dut hori esaten duenak ez duela ezagutzen eskola publikoa, ez? Eskola publikoa ez da administrazioaren, ez dakit, ez? Eskola publikoa da, herriko eskola, hiriko eskola, eta hezkuntza komunitateak elkarrekin egiten duen eskola proiektu amankomun batean oinarrituta, ez? Orduan, nik uste dut guzti hori kontuan izan behar dugula, ez? Eskola publikoak momentuan dituen arrisku horiek, bai.
Ba, eskerrik asko, nik horregatik esaten izuen, eske, esan, oain, boladontan entzuten duguna da, eta, bueno, badaki guztiuk hitz egiten ari garela oso errealitate konkretu bati buruz, eta da zer gertatzen ari dan orain, ba, hitzarmenarekin, alderdi politiko nagusi biekin, EAJ eta EH Bildu harremantean daudela, eta akordiotara iristen ari direla esan daitekela, hori esaten digute, horrela adierazten dute publikoki, eta horrela esaten digute baita ere, gero, ez hain publikoki, esan daiteken nahiko aurreratuta dagoela, hori hitzarmen hori euren artean. Eta, claro, nik hau galdera hau planteatu dut, eta berriz nahiko nuke beste tuarkatxo bola buelta bat eman, ze esaten dutena da, ez dala, hori publiko-pribatu, orain hemen mantentzen ari garen ikuspegia pixka bat, zarkituta dagoela, gainditu egin behar dagoela, eta kontuan niko behar duena da, publikoa da nadala zerbitzua, hezkuntza zerbitzua. Horrek behar du izan publiko eta horrek eta hori publiko izateko behar du diru publikoa hartu eta helburu publiko bat bete behar ditu. Horrek egiten du hori hezkuntza zerbitzu publikoa. Baina ez dela inporta zentroaren titularidadea publikoa ala pribatua dan. Orduan guk orain arte oso argi geneukan zientzan hezkuntza, aipatu duzu, ez da badirudi nahastuta gaudela, ez dakigula ondo egi, zer dan publiko, zer dan pribatu, bueno, baina orain arte titularidade publiko duen zentroak publikoak, titularidade pribatuen zentroak pribatuak dira, eta itunpekoak izan daitezke. Baina orain, sartu nahi zaigu beste hori nebulosa horretan, ondo egi ulertzen ez duguna. Titularidadea ez da inporta, inportana dana da zerbitzua. Horren aurrean, nik uste dut, zalantzak, galderak eta ez jakitea batez ere niri bintzat sortzen zait, eta nik uste dut, hiritarri ere sortzen zaiela. Hor zuek zio zer gehiago esan dezakezue, hor tuerka huelta horretan pixka bat hobeto errotzeko gure argumentuak? A ber, ez teila zen uste dugu publikoa ez dena, pribatua da. Erreza da, ez da? Listo. Osea, ospitaletan gertatzen den bezala, ez da? Virgen de Begoña, edo, ez dakit, bueno, Begoñan dagoen Virgen Blanca hori, pribatua da, ez da? Eta Basurtoko ospitala, publikoa. Ba, berdin hezkuntza publikoan. Euskal Herriko Unibertsitatea, bai, gure etxea, miren, publikoa da, ez da? Euneiz unibertsitate pribatua, Gasteizen zabalduko dutena datorren urtean, guztiz pribatua. Eta txetik nor dago? Jose Ankerejeta. Eta nor da gizon hori? Bada Alabez eta ez dakit, Saskibaloiko jefe bat. Baskonia, eskerrik asko, naiz, kiroletan galtzen naiz. Jefe bat. Eta zer egin du esko legebiltzarrean, naiz, eta Podemos eta Bildu guztiz kontra agertu eta egon. Ba, aldatu duten, emendakinen bidez, ba, ministerioren, Espainiako ministerioren, dekreto bat aldatu dute. Ze, ez da, benetan, unibertsitate bat, da, akademia hutsa. Ze bi fakultatea izango dituzte, eta unibertsitate bat izateko jesarritako bete beharrak edo baldintzak dira, behintzat 10 gradu, ez dakiz 9 doktorado, eta 10 bebai master tituloak. Alanda be, sartu dute eta onartu dute Euneiz unibertsitatea, oso elitista, matrikula oso garestia, eta kontatzen dut adibide hau oso adierazgarria delako, bai? Ze hemen Euskadin beti pentsatu dugu oso bestelakoa garela, ez da? Hori Madrilen gertatzen da. Unibertsitate sisteman adibidez, Madrilen unibertsitate pribatu pilo bat daude. Hemen, aurten, pandemia garai honetan, hasi dira bebai. Sortzen, eta babesten unibertsitate pribatu bat, non ez den unibertsitate bat gainera, akademia hutsa. Bai? Orduan hori, bai alderdi sozialistak, bai bueno, guztiok, Podemos eta Bilduken duta, onartu eta babestu egin dute. Eskolara bultatuz, berriro diot, osea, titularitatea, jabetza, eskolaren jabetza, ikastegaren jabetza, ez bada publikoa, pribatua da.
Eta hori da herri honetan daukagu arazo nagusi bat. Sistema duala hori izatea. Ze, non daude pobreak? Non daude kapital kultural edo ekonomiko ez dutenak? Eskola publikotan, eta oso zaila, eta oso latxa egiten zaie, bagero jarraitzea, ez da, ikasketetan. Eta hori da gure problema. Hori ezin dugu onartu. Ezin dugu onartu. Guk nahi dugu gizarte inklusibo bat. Aberatsa bai, anitza, baina inklusibo bat. Eta ikasteko eskubidea bermatu behar da. Botere administrazinotik, bebai. Eta EAJak ez du babesten eskola publikoa. Hori esango du gero ba, Lurdesek eta guztiok, ez da, badakigu. Nola hobetzen dugun gure auzoko eskola publikoa? Ba, hainbat kasutan familien lanari esker. Bai, lortzen dugu patio bat, lortzen dugu kantxa bat, atxuriko eskolan, hemen bilbotarra asko daude, eta hori izan da, osea, hori da gure realitatea, ez da. Orduan, Steilasen proposamena ezaguna da, publifikazioa. Eman behar ditugu halako urratsak publifikazioaren aldekoa. Ez da erreza izango? Ba ez, justo momentu honetan, privatizazio joera oso nabaria dugu, ez bakarrik Euskadin, baizik eta atributuko nintzateke esaten mundu mailan. Bai, ze ongi esate estatua, ez? Esto de que el individuo hay que protegerle de la cuna a la tumba, lo tenemos en fin, en los huesos, ¿está? Ordun eskerretatik edonondik izan da ere, hori da babestu behar duguna eta horretarako eskola edo hezkuntza publikoa erdigunean jarri, ezta. Bueno, gubet izaten dugu eskola publikoa dena denona eta denontzakoa. Denona izatea esaten nahi du jabetza publikoa dela, osea, guztiona. Eta denona ez da jabetza pribatua duena, eta izan daiteke kooperatiba bat, lantalde bat, lokezea, baina hori ez da denona. Eta denontzakoa, ba hori, denontzako irekita dagoelako, ez? Eta nik uste dut, bueno, datuak ikusten ditugunean, ez? Ze ikasle mota dauden sare batean eta bestean, argi geratzen dela. Ze gertatu da, hemen beti itunpeko zaretikan egonda olako bueno, erreklamazio bat, ez, publiko kontsideratzeko, ez, baina nahi dute alde batetikan jarraitu dauzkaten privilegioak izaten, ez, eta bestaretikan nahi dutena da finantziazio gehiago. Ta, momentu honetan kontestu horretan gaude. Momentu honetan gaude kontestu batean, non segurazki onartuko den itunpeko ikastetxeek ehuneko finantziazioa izatea. Osea, hori izango da kontestu horretan jarriko gaituzte. Orduan nola egiten da hori? Ba, lehengo, ba, bueno, guztiak publiko garen ideia hori zabalduz, eta bueno, nola guztiok publiko garen, ba, guztiok finantziazio berdina izan behar dugu. Kontestu horretan gaude, eta nik zut argi eta garbi izan behar dugula. Karo, zer gertatzen zaigu, ba, egoera desberdinetan bizi garela sare publikoan eta itunpekoan, ez? Adibidez, eskola publikoetan, ba, bueno, anistasun hori daukago, eta askotan, bueno, guraso mota batzuk, ba, bueno, aldendu egiten dira, adibidez, anistasun horretik, eta bestelako inguru, bueno, ez dakit, ez, batzuk bilatzen dituzte, ez, non beraien artean erlazionatzen diren. Eta gero baitere, bueno, ba, eskola publikoan adibidez, ikastetxe pribatuak daukaten autonomia ez daukago, kontuan izan behar dugu, gu askoz, ez dakit, ikastetxe pribatuetan, askoz autonomia gehiago daukate erabakitzeko eta egiteko nahi duten, ez? Eskola publikoan hortan askoz mugatuta gaude, bai irakaslegoaren diot guk mantendu behar dugu, osea, irakasleak sartzen dira bide batetik eskola publikoan eta ikastetxe pribatuetan beste bide batetik sartzen dira. Orduan, realitatea desberdina dira. Eta realitatea desberdina horietan nahi gaituzte, ba bueno, finantziazioa berdindu batean da bestean, ez? Eta hori oera oso arriskutsua da. Orduan, bueno, guk planteatzen duguna da publikoa dena guztiona dela, baina guztiona dena ondasuna guztiona delako. Hau da, zuk imaginatu, ehuneko finantziazioa ematea ikastetxe pribatu bati, non, gero, momentu batean, jabetza hori ez da guztiona, jabetza hori bakarrik izango da batzuena, ez? Eta planteatzen duguna da, bueno, ba, bueno, guztiontzako eskola hori indartu behar dugula bai. Bai, a ber, ni hemen jabardura bat sartukoet, pur bat eztabaidatzeko. A ber, agerikoa da, zer da publikoa? Eskola publikoa, osea, denona dana. Ez kristau batzuk antolatu egin duten eskola bat, edo abertzale batzuk antolatutakoa. Hori agerikoa da, hori da. Eskola publikoa, denona, tal. Baina hemen gaude, Euskal Herrian. Bueno, eta gure realitatea da, gure gizartearen erdia, eskola bietan dagoela, eskola kontzertatuetan.
Are gehiago, zenso, eskubide politikoa dituzen artean, gehiengoa dira. Zeta, etorkinek ez dute bozkatzeko eskubiderik. Are gehiago, abstentzionismo kronikoa eskola publikoan dago. Osea, badugu gehiengo sozial bat itunpeko eskolan dagoela. Eta nik ordun kontu taktiko-estrategiko bat planteatzen dut. Horrela, gauzak izan da, eztabaida logiko, zentzuduna, mundu osoan, edo entzat Europa osoan ematen dana, publiko-pribatua, pultsu hori, nik uste hot, orain dagoen erronkan, ez dugu irabaziko. Eta zentzu horretan, gu ILP eskola inklusiboan, saiatu ginen, mugitu apur bat tableroa. Eta zan, bueno, a ber, eskola publikoa, gehi, segregatzaileak ez diren itunpeko eskolak. Eta ardun marra, da, segregatzaileek antzaudete, eta eskola inklusiboak publikoa, logikoa denez, eta eskola itunpeko batzuk, aliantza horretan nolabait kontuari buelta mateko. Claro, hori aldatzen du, zenbakiak aldatzen ditu, claro, formalki dira erdia eta erdia, itunpeko hori estartzen badia, jartzen zara, 160, 165, eta segregatzailea dira eren bat, edo 125. Eta, bueno, nik uste, nik defendatzen dut, egia da, gure kanpainan pertsona batzuk bai ikastolakoak eta egon ziren, eta kristau eskolakoak batzuk bai, baina funtzean egon zan, segregazioaren kontratu ekimenean eskola publikoa. Osa, zentzorretan ez dut argi ikusten ze punturaino badaude prez itunpeko, nik uste badaudela batzuk, baina, bueno, ez dago oso antolatuta, baina nik uste diskurtso aldetik, eta nolait estrategia aldetik, nik uste dut marra hori, publikoa, gehi, inklusiboak, antisegregatzaile diren eskola batzuk. Eta nik uste dut, bueno, bintzat, eta beste kontu bat azpimarratzeko. Eta nik uste dut eskola segregazionistei buruz hitz egin behar dugu. Batzutan, jo, eske segregazioa, guztio gaude segregazioaren kontra, da, fenomeno meteorologiko bat, jo, tamales hemen segregazioa dago, ez. Eta zentzu horretan, amaitu gait, Amelia Barkin, Barkinek bere blogean, azpimarratu zuen orain dela gutxi testu oso interesgarri bat, ez gaitezen inozoak izan. Eta nik identifikatzen naz, eta esperientzia ni inozo nintzen, kampaina honetan hasi nintzenean, baina gero ikusi ILP eskola inklusibo kampainan, gero ikusi nun ze joerak topatu nitun, sektore politiko alderdi sindikatu batzuetan, eta ikastetxe batzuetan, eta eta nik uste, bueno, Amelia Barkinek, espinbaratzen duen testua bere blogean, da Javier Murillo eta Cintia Martínez dira dituak de la Autónoma de Madrid, eta tal. Eta ez detendu, oie, no seamos inocentes. La segregación no es un efecto colateral indeseado producto de inocentes políticas educativas que solo buscan mejorar la educación, no. La segregación escolar es un acto consciente y deliberado de opresión, por el cual los grupos que ostentan el poder separan, excluyen y marginan a otros colectivos. Nik uste hori garantzitzu da lehia horretan, ez guztio gade segregazioaren kontra, ez. Zuek segregazionistak zarete. Eta segregazionismoa ezin da diru publikoarekin lagundu, eta babestu. Eta bueno, hori izango zen itzaten, ere karpena, jakin izan da, jakinez, eskola publikoa denona, eta hori da, dozin herritan, eta hori da, eskola publikoa da, eta ez, talde zehatz batzuk, erligio edo razoi politikoa gatik antolatu duten eskolak, ez da. Baina, nik bai, gure kontestu honetan, jabardu da osartzen dut, beste aliantza mota bat, beste estenatoki bat, bai, eskola publikoa, baina gehituz beste aliatu batzuk, hori da nire. Bai, ados nago, nik bakarrekan gehitzearen argi daukat, eta batez ere kristau eskola barruan badaudela benetan, bueno, ba, hainbat ikastetxe benetan inklusioarekin zera daudenak, ez? Komprometuta daudela, hori oso argi daukat. Nik gukoregatikan uste dugu publikazio bat eman behar dela, non benetan inklusioarekin eta kohesioarekin bat datozen ikastetxe horiek ere aukera izan behar dutela publikoaren parte izateko. Ze, egia da baita ere, titularitate publikoa bakarrekan berak ez dizu ematen, ez segregatzailea izatea, hori errekonozite behar da, eta publikoaren barruan ere baditugu olakoak. Ez da, horrek ez dizu ematen bakarrekan, da, titularitate publikoa gure ustez, hori argi daukago, ze ondasun publikoak guztionak izan behar dira, baina gero baita ere baldintza batzuk bete behar dituzu, bale? Eta argi daukat, ez dela bakarrekan titularitate kontu bat, baina hori gehi baldintza batzuk betetzea. Eta uste dugu, guk, bintzat gure aldetikan uste dugu, horiek betetzen dituzten itunpeko ikastetxek ere, aukera izan behar dutela, bueno, sare publiko hau, ahonditzeko, bai, hori esateko.
Guztiz ados esandako guztiarekin, gainera hemen ze faktore dan oso segregatzailea. Ba, barkatu zatearen, posta nola da? Kodigo postala. Osea, kodigo postala da, gure gizartean oso faktor kontuan hartzekoa, ezta? Segun eta eskola publikoa non dagoen, segurazki Lekeitioko eskola publikoan oso fenomeno gutxi izango dugu, ezta? Segregazioari begira esan nahi dut, baina desde luego Otxarkoaga osoan bai, Eta bai, tokian tokiko irtenbideak bilatu behar ditugu guztion artean, egia da, esan duguna, baina Lurdesek esan duen bezala beti baldintza batzuk betez, ez da? Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko. Niko galdetzen dizuen, eta bueno, ja, sartu zate pixka bat barruan, azken batean, sabene bai esaten zen duen, hemen gaude eta errealitate politiko, testuinguru politiko konkretu bat daukagu. Eta momentu honetan gure testuinguruan dago hori alderdi politikoen arteko negoziazioak daudela, gauza batzuk badakizkigu, beste batzuk ez dakizkigu, eta horien artean zer esaten ari zaigu. Lehen esan dako hori zerbitzu publikoarena, baina hori ondo ulertu alizateko edo ondo onartu alizateko ikusten ari gara beste gauza bat, eta horregatik nik berriz ere beste buelta bat ematen dizuet. Eta, claro, esango digute, danak, zuk ez zetze esan dezu, sinisten dizut, baina esango dute danak daudela segregazioaren kontra. Bai? Danak daudela segregazioaren kontra, eta lortuko deula hitzarmen horretan, guztien arteko hitzarmen horretan, konpromisu bat, zeinaren bitartez, diru publikoa jaso alizateko segregazioaren kontrako dinamikak edo mekanismoak ezarri beharko diren. Eta esango digute, segregazioaren kontrako edo kontrakotasuna bermatu egingo dala sistema, hezkuntza sistema berrian, segregazioaren kontra borrokatuko dala, beraz, printzipioz, publiko-pribatuaren arteko leia horretan edo zein balantza horretan publikoaren alde egiten dugunean, unibertsala konsideratzen dugulako, inklusiboa konsideratzen dugulako, eta horren kontra izango litzateke segregazionista izatea, baina esaten baldin bai digute orain guztiek beteko dute baldintza hori, sinistekoa da, ez da sinistekoa, nun dago trampa, benetan izan daiteke horrela, zer utzen zatzue? Ez. Ez gara inozoak, Amelia Barkin esaten zuen bezala. Osea, ja ikasi dugu. A ber, hemen kontua ez da itzen kontua. Benda, errealitatea, ekintzak. Zu ikastetxe segregatzaile, errealitatean, ez etorkizunean egingo eta bihurtuko ez, no, ez. Hemen urtetan garamatzaia fenomen honekin, gaina urteak ja salatu egin dela eta zein dan zure realitatea. Eta orduan, hortan oinarritu behar gara erabakiak hartzerakoan. Eta gainera, kontestu demografiko honetan, lehen aipatu den kontestu demografikan oso errez hau diskriminatzen da, bereizten da. Hemen, bilakara demografikoa nahiko potentea da, eta nahiz eta ratioak eta aldatu, hemen soberan daude gelak. Bueno, bardun, denok onartzen badugu, ardatza izan behar dela, itunpeak eta diru publikoa mantentzeko, inklusiboa zarela, ba bueno, gaur egun inklusiboak ez direnak, nola, imaginatu, esango dut kantitate bat, gaur egun ehuneko hogeia edo soberan dago, edo urrengo urtetan, eta, bueno, ba orain berritu egin behar diren kontzertuetan, ba denok onartuko dugu, zeintzuk kenduko ditugu, ba bunker horiek, bunker segregatzaile horiek, ikusiko duzu, nola ez dutela onartuko, esango dit, ez PNV ez Bildu. Zeta hemen, ikastolen kontua dago, eta ikastolak dira oso zentro segregatzaileak, eta ez dute betetzen. Bai. Eta zentzorretan kontu bat da pragmatismoa, eta besteak tentelak izatea. Pragmatismoa bai, gu prez gaude,
gu prez gaude, kontestu honetan gaude, gaina kontestu honetan hemen, ofizialki dena da publikoa, diru publikoa guztiei, eta ez dute diru publiko gehiago, ez que hemen diru publiko, konpartzen duzu estatuko beste lekuekin, da, izugarrizko ematen dana, osea, hemengo nola ditzen da hori, kontzertuen kalkulatzen diren unitateak eta kupak. Oso altua dira, bueno, gehiago nahi ditu, bueno, ose, hemen ja publiko, osea, dena publiko txatartzen dute. Eta zentzu horretan, aldaketa hori esango izateke, oie, ba, bueno, onartzen dugu printzipio hau, ezta? Ba, venga, urrengo planifikazioan, orain berritu berdanean, orain, la proba del algodón. Ze zentroa geratuko dira? Ez, baina, planteatzen duten alternatiba da darwinismoa. Libre merkatu, familiarren arteko libre merkatu. Ah, ez, jendea erabakiko du, ia zer gertatzen den. Ah, ba, bueno, ba, zentro itregartzailea, ba, ez ditu matrikula, klar, ez ditu matrikula, jendea herrian ikusten duelako, hemen daudela erronkak, hemen dagoela tal, eta jungo naiz al bunker. Ba, ez, diru publikoz, ez dugu finantzatuko, hemen soberan dago gela bat herri honetan. Ba, kenduko dugu bunkerra den gela hori. Listo, ez da, guztio gaude ados, horren aldoz. Ba, bueno, hori da, la proba algodón. Realitatea, ez promesak eta gainera kontesto demografikoan oso a huevo dago, osea, que no lo baita, es que ez dago ya, es que bueno, es que soberan dago planifikatu behar dugu eta itxarmen batzuk, itunpeko zentro batzuk kendu behar ditugu. Zei irizpideekin, ikusiko duzu nola PNV eta Bildu, ez duten hartuko, planifikazio inklusibo demokratiko hori. Zan gute, ez, familiak, darwinismoa, libre merkatua, salbez quien pueda, hori izan, hori ingote. Dutan izan behar dugu, gaur egun dagoen dekretuaren aludia ez dela betetzen. Hau da, gaur egunean ere, ja, finantzaizazio jasotzen duten ikastetxek baldintza batzuk bete behar zituzela, eta ez dituzte betetzen, eta ez da ezer egin hori kontrolatzeko. Orduan, ez gara inozoak eta ez dugu sinuesten hori aldatuko denik. Eta gero gainera praktikan ikusi dugu ez direla egiten ari aldaketak, ez? Hor Gipuzkoan badaude mugimendu oso argiak, adidez ordizian, irurte daramate planifikazioa aldaketak eskatzen, eta ez da ezer egin aldatzeko. Orduan, ez gara inozoak, eta orain arte ez dena egin, ez dugu sinuesten, orain egingo denik, eta gero baita ere, ba, ikastetxe bunker horiek prest daude, benetan irekitzeko ateak, orain arte ez dutena egin, diot, gu egia esan ez dugu ikusten aldaketa handirik egongo denikan. Bueno, ba, hemen guztiok gaude ados. Ba, ez da hilazen aldarrikatzen dugu beti eskola feminista, eskola laikoa eta eskola inklusiboa eta gu ez gara fededunak. Bai, eskarmentua daukago herri honetan. Egia da, tormenta perfecta dela, jaiotze tasa bajua hori dela, eta nik esango nuke, hobeto aldaketa demografiko baten atarian gaudela, baina herri honetan gure ADN-ean dago ikastolak, eskola kristiagoak, eta bueno, pues, ikastetxe pribatu guztiak, ezta? Eta zertarako lege hau? Hori galdetu dugu, ez da, guk toki guztietan, zertarako. Justo momentu honetan horren beharrik daukagun, susmo oso txarra ditugu. Ze, igual behar dute, lege hau, ba, blindatzeko, are gehiago, alako eskola bunker batzuk, ez da, ikastegi bunker batzuk. Tartean, por supuesto, ikastolak, eta bar. Orduan, bueno, zuhurra izatea komeni da, ze esan duzun bezala, ez da, hasieran hainbat eragile pasako dira, ba, lege biltzarretik edo batzorde horretatik, eta espero dugu frente zabal bat osatzea, ba, Euskadin, ba, eteteko. Argi eta garbi, ze tormenta perfecta dela, ba, blindatzeko berrirore blindatuta dagoena, hau da, hezkuntza pribatua. Nabardura bat, nik uste dut argi legeaz da ez dala tresna benetan segregazioaren kontrako lan egiteko, ez da, legeaz da tresna, oza, beste helburu batzuk egiteko ditu eta hori izango da, ba, nolabait, ben intentzioen epaiketa bat, ezta? Baina, bueno, tresna da dira beste dekretu batzuk, kontzertuak berritzerakoan, eta, bueno, eta matrikulazio dekretua, eta zentzu horretan, nik uste dut, badagoela intentzio, bai, sartuko naiz intentzioetan, zuritzailea, nik uste dut, eskola kontzertatu eta berizik ikastolak eukidute kritika oso potente azkenen gurtetan, eta nik uste dut, gure talde hegemoniko, politiko hegemonikoa konsiente dira, eta badute harreman estua sektore horrekin, eta nik uste dut, nahi dutela, lehen zegon lege eskola publikoaren legea, eta orain,
zuritzeko, eske orain denok gara, o sea, hau da euskal hezkuntzaren legea. Ba bueno, jo, guztiok hemen, venga, biribilketan hemen guztiok nolabait helburu berdinarekin, ezta? Eta nik uste dut hori badala bueno, legearen kasuan nik uste dut intentzio bat. Eta azkenengo kontua ez bada ezer lortzen perspektiba segregazio atletiko oso txarra da. Osea, hemen nik uste dut ez dala bakarrik beraien planaren kontra. Zer, eta beren plana eta bere legea bertan bera geratuta, naiz eta hori lortu, fenomeno demografikoa izugarrizko dinamika darwinista kompetitiboa izango du, eta hori polarizatu egingo du eskola segregazioa. Eta, osea, ez pentsa, bakarri, bueno, horren kontra, bueno, ez badute atera bete plan, bueno, balazai, ez. Ez bada lortzen, ez badugu lortzen neurri zehatz batzuk sustatzea, nik uste dut oso egoera txarrean geratuko dela euskal eskola publiko. Osea, fenomeno polarizazio, segregazio fenomenoa polarizatu egingo da. Eta zentzu horretan, ez da bakarrik beraien plana bertan bera utzi, baizik eta zeo zer lortu behar dugu, aldaketa zehatzen bat lortu behar dugu. Bueno, ordan, hasierako galderatako bazan, ez da, legea da instrumentua behar duguna, orain, hezkuntzak planteatzen dituen erronkei aurre egiteko, nik hemen entzuten duenagatik, legerik ez da behar, dagoen legea nahikoa da, dekretuak daudenak orain ere ez dira betetzen, beraz, igual, elitateke momentu izango, oso momentu delikatua delako, eta agian lege horrek egin dezakena da gauzak txarragotu hobetu baino. Baina legea etorriko da. Gehiengo absolutua dauka gobernuak, eta legea proiektatu da zegoen 2023-ko, eta badakizu, bueno, lehendakariak aurreratu zuela, 2022-an izango zala, nahiko aurreratuta zegoelako akordioa bi indar politiko nagusien artean, oda EAJ eta EH Bilduren artean. Dana dala, jakin behar dugu legea etorriko dela, eta gian gu prest egon beharko gara, zuk esaten dezun, Sabin bezala, eta zuek esaten zenduen, ez da, moitzeko eta pixka bat aurrean egoteko, eta mugak gure esku dauden mugak bintzet jarri alizeteko. Baina beste kontu bat dago, eta ikusita legearekiko kontrakotasunak egon daitezkela, edo dana dalako, legearen aurretik, eta nik uste dut hau ez zegoela hain planifikatuta, baina nik esaten dizuen nire esperientzia parlamentotik ikusita. Legea, baldin bazan helburua, printzipioz helburu politikoa, orain legea pixka bat alde batera utzi da, eta orain helburu epe laburreko helburua ez da legea baizik eta hitzarmena. Zer gertatzen da? Hitzarmenean jartzen direla gauzak orokorrak. Legea izan daiteke artikulatuan gauza zehatzagoak, ez oso zehatzak, gero dekretuak daudelako garatzeko, baina hitzarmen bat hori bai, propio bere izaera, propio ere bada zabalagoa, irekiagoa, abstraktuagoa, globalagoa, bai? Eta hor dago, momentu honetan, hor dago, hitzarmenean dago, erronka politikoan, edo esan, eragileen arteko zaindu behar dan erronka politika. Politikoa. Zergatik, hor sartu, eta karezuk esaten zendun, zentroek ez dute onartuko, segregatzaile diren zentroek ez dute onartuko, ez segregatzaile izatea. Baina hitzarmenean bai agertuko da letra hori, esaten duena, urrengo hezkuntza sistema, euskal hezkuntza sistema, segregazioaren kontrako mekanismoak ezarri beharko dituela. Eta hainbat gauza jasokide hitzarmen horretan, nahiko ilun, nahiko abstraktu jasoko direnak, danon adostasuna lortu beharreko horretan. Eta hor, egon behar dugu oso adi. Esate dizuet, ikusita nola dihoazten gauzak esango nuke hor dagoela urrengo zuzeneko erronka. Eta ikusi barritugu trampak. Zer hemen trampak ikusten dituzu, ez gara inozoak, baina inor ez da inozoa hemen. Eta hortik sartuko dira gauza asko, eta adi egon behar dugu. Segregazioa da kontu bat, baina hitzarmen horretan beste zerbait ere jasoko da, pentsatzen dut, eta zuk aipatu duzu lehen, baina aipatu duzu ezaugarri bezala
itunpeko eskolena. Eta da, duten autonomia konparatuz eskola publikoarekin. Baina hain zuzen ere autonomia izango da elementu bat positiboan jarriko dana hitzarmen horretan. Gero legea geroko, bai? Baina hitzarmenean. Zentroen autonomia. Zergatik, Finlandia eta horrelako eredu marabilosuek autonomian oinarritzen dutelako, zentroen autonomian oinarritzen dute bere bikaintasuna. Bai? Eta hori ere agertuko da. Horren, zuk txar bezala, bueno, txar bezala baino, privilegio bezala jartzen zendun. Baina eta privilegio hori orokortuko balitz, privilegio hori ez balitz izango bakarrik pribatuena baizik eta publikoei eskaintzen zaien gauza bat, horren, badaukago alde batetik segregazio, guztiek segregazioaren kontra, eta badaukago beste elementu bat, guztientzat autonomia. Hor, nun dago trampa. Bueno, a ber, nik uste dut lehen osabinek esan duen bezala, trampa dago hemen konbentzituna izan gaituztenean lege bat behar dela, gure sistema desastre bat dela, eta orduan lege bat behar dugula sistemaren desastre horiek konpontzen. Nik uste dut lehenengo trampa hor dagoela. Hori, lege bat guk uste dut egin nahi dela da, egongo egoera blindatzeko. Orduan lehenengo trampa hor dago. Lege bat gabe egin daitezke hainbat gauza. Egin daitezke planifikazio ez zergatzaile bat egin daiteke eta ez da egin eta ez da egin nahi, vale? Gero, autonomiari buruz, autonomia dago jasota eskola publikoaren legean, 93koa, ez da garatu. Ez da inongo nahirik egon hori garatzeko. Orduan trampa bat da orain hitzarmenean jasotzea eskola publikoak autonomia izango dugula. Hori ja 93 legean jasosan eta ez da bete. Hau da, hitzarmenean jasotzen baldin badaga, zenek sinesten du hori beteko dela, ez bada bete aurretikan. Orduan, nik uste dut trampa batean sartu nahi gaituztela, eskola publikoak autonomia gehiago izango dute, da trukean ikastetxe pribatuek 100-100 finantziazioa izango dute, eta hori ezin da izan akordio bat, ez? Eta nik uste dut hori, behar dituguna da araudiak, dekretuak, eta planifikazio benetan ez segregatzaile bat egiteko. Eta hori, autonomia esan dituen, bezala, legean, eskola publikoaren legoan zegoen, eta ez da bete, orduan, trampa bat da hori jasotzea hitzarmenean. Eta, bueno, azkenean, esaten duzu, bueno, legea egin naizela azire batean, da gero hitzarmena, baina azkenean antzeko izango da, hitzarmenean jasoko da orokortasun bat, emango du oso orokorra dela, baina gero gauza batzuk ez dira hain orokorrak izango, nik uste dut, bai jasoko dela finantziazioaren kontua, eta hori ez da izango gauza hain orokorra, baizik eta gauza zehatza izango da, eta nik uste dut, argi eta garbi, sinatu nahi dena, txarra izango dela eskola publikoaren zat. Guztiz ados nagoela, eta ez errepikatzearen, beraz, nik uste dut, zuek ere, nahiko esatuko duzuela, ez da? Osea, que... Ez bai, bueno, segundu bat, jo, ezepen da, denbora pugio. A ber, itzarmen hori da kontue, ezkenean hon esartu beste elementu bat, igual horreukeko duzu, baina bazpada ere sartzeko ere. Autonomia izango da, eta beste bat izango da euskararena, bale? Orduan, baina, eta nire susmoak, nire susmoak zintzu diren esateko, eta gero ja zabaltzeko. Hitzarmen horretan euskararen inguruan akordio zabal bat agertuko da bi alderdi nagusien artean eta PSOE ere barruan ere sartuko da. Akordio horretan segregazioaren kontrako hitzarmen bat ere sartuko da, baina iritzen za sartuko ez da nahi izango dela publiko pribatuaren arteko desoreka. Iritzen zat hori kanpoan utzi nahiko dutela. Eta galdera orokorra botatzen dudan nahi zuei eta guztiei posible da eskola publikoa baldin badazuek definitu dezue, eskola unibertsala zeinak inklusibidadea eta euskalduntzea garatzen duen edo garatu den orain arte, posible ikusten dezue eskola publikorik gabeko, eskola publiko indartzurik gabeko, benetan segregazioaren kontrako bide hori egitea eta euskalduntze bidea behar da modun egotea, egitea, izango litzake galdera, zabal bat, ez dakite entzuteko aukera izango dugun, baina ikusita pixka bat zindan, nik politikoki ikusten dudan kontua. A ber, egingo dut gaztelaniaz zuzen-zuzen, a ber, por enmarcar un poco escuchándoos, yo creo que el reto ante la escuela pública y el trabajo de Podemos en este momento y en este contexto que habéis descrito, yo veo la necesidad de pasar a medidas concretas y a romper ciertos lenguajes que se han hecho como fetiches. Habéis descrito un poco la situación público, centros privados, conciertos, eso está muy instalado.
pero yo que conozco un poco bien ese ámbito en la realidad, por ejemplo, has citado Lourdes, el control de los conciertos educativos a los centros concertados no se hace. No hay un control público. Y ese es un tema político, concreto, de parlamento, de oposición, de control, que no lo hacemos. Yo creo que nos quedamos en grandes principios y tenemos que empezar a aterrizar en estos temas con información concreta. Os pongo un ejemplo. Y puede ser un tema delicado, porque ciertamente Cristóbal Escola te dirá que está financiado mucho menos de lo que tal, pero hay una cosa que a mí me consta. Cuestiones confesionales, explícitamente confesionales religiosas, que no pueden estar cubiertos de ningún en ningún sentido por el dinero público, se están colando. No cuesta nada hacer un ejercicio de transparencia. Un proyecto educativo puede financiar, si no puede, cuestión de profesorado, de espacios, pero jamás una actividad que no es laica, que es simplemente confesional y voluntaria. Eso se está haciendo con toda naturalidad. Yo creo que hay que aterrizar en ese tipo de cosas. Y lo que comentabas un poco, Sabin, de los lenguajes, me parece a mí que hablar de centros con el tema básico de la segregación, en el fondo es hablar de mapa escolar, es hablar de barrios. En Francia está ocurriendo esto, en ciudades muy grandes, da igual el tipo de centro, lo que ocurre son los guetos de la periferia y los centros de las ciudades. Y eso, la Francia republicana está viendo cómo surgen centros privados cada vez más. Entonces, el reto ideológico, conceptual que tenemos que defender es mapa escolar, el bien social que supone crear centros con pluralidad de extracción social, cultural, religiosa, que eso es un valor social. Y eso yo creo que rompe bastante los esquemas estos de eficacia, euskera y tal. Y a mí sí me sorprende, creo que hay dejación de funciones en la función pública en el tema de control de los conciertos. Los conciertos no los entiende nadie. Ni los trabajadores, ni probablemente los inspectores de educación. Y son como pasos que pueden crear una pedagogía para esa futura ley de aterrizar en cosas bien concretas y de... Nosotros, Ana y yo creo que en Bilbao queríamos hacer un estudio un poco del mapa escolar, más que de centros, que hay muchos, y ver qué modificaciones se pueden emprender desde el mapa escolar. Me parece que puede ser un abordaje diferente y que rompes un poco el lenguaje político habitual. Y creo que tenemos años por ahí. Egunon, bueno, hemen zea mai gainean zinbait aspektu interesgarriak jarri dituz. Mai gainean aspektu interesgarriak jarri dituz dela. Bueno, nik egia esan Gipuzkoako eremua edo provintzia ezagutzen dut, Bizkaikoa oso gutxi eta Arabakoa oso gutxi. Bueno, kontua da, ez dakit nondik hasi, baina bueno, legeria ez dela betetzen, 1985an, lode indarrean jarri zanean, ba, egia esan, kuotarena eta bar, principio naiz itunpeko, naiz publiko ikastetxe guztiak, doainik izango ziela, hortan geratu zen. Gero, Fernando Buesa, sailburu ordearekin, bai, pago delegado deitutatako egoera, nun ikastetxe guztietan zein publiko, zein itunpekotan, ba, irakasle guztik kobratzen dute administrazio publikotik. Hori garbi eta argi eradadin. Bueno, orduan hori ez dela betetzen, eta ikuskaritzak adibidez, ez da, karinengo kontolik hori egiteko. Hori da, erabaki politikoa. Kar, orain arte, izan dako gobernuan, eakoak, alderdi sozialistakoak, PNVkoak, gaur egun, ba, egia esan, hoi eiltzaie bat ere interesatzen. Hore gehiago, lehen Mirenek aipatu du, ba, jaurlari, PNV-ek, bueno, armua dakala eta hortan ari dala endiar du, ba, lege berri bat, kuota dela eta kaleratzeko. Kuota horrekin egin nahi dutena, nik entzun denako dakat, ba, borro ni kuenta nueva. Alegia, bai itunpeko ikasle guztiak eta bai publikoak berriro danak duainik izatea. Ez daki guaindik, zeren datorren ikasturte bekira, edo mendik bi urtetarako izango dara. Bueno, nik bakarrik, hemen, bueno, realitate gordina, Gipuzkoan behin epein zein dan, nik argitako izutet. A ber, Gipuzkoan adibidez, eta Lourdesek ni baino beto agian ezagutzen du, bost udalerritan dagoen aukera edo eskaintza da ikastolena. Bost udalerritan ez dagoela eskaintza publikoa. Usurbilen, Iruran, Anoetan, Lazkaun eta Ibarran. Udalerrietan dagoen
ja, eskaintza itunpekoa da, ikastolena da. Gero, ba, eta horren kontra ez dela ezer egiten, ezin da, ja, ikuskaritzak zentzu horretan ezin du ezer egin. Gero, bueno, nik kasua, eredutzat kasua hori dakat, ba, ez dakit Tolosan edo Ordizian adibidez. Bai, bai, barkatu, bai, nik udalerri guztiak, baina... Barkatu? No, no, perdona, sí, bueno, barkatu, Larramendi Kastulakin, bai, begia da. Bueno, nik esan behar nuela, ba, bain, lehen norraitek aipatzen zuen, perrematrikula garaian, urtarriaren 17 aurrentzan, zenbait udalerritan, bueno, lehiak ez, baino egia esan, ba, batez ere publikoen aldetik, nola borrokatzen duten propaganda, irratitan, eta zekulekustan, eta mobilizazioak, ba, prematrikula garaian publizitate egiteko, eta zenbait ikastetxetan, batez ere, nik hemen zuka aipatzen desun, Anduengo kasua edo Ordizikoa, edo Tolosakoa, ba, ibidez, ikastoletan ez dute ezer egin behar. Zin, ja, han ara, bertakoa direnak, inungo arazoa di, jongo direlako. Orduan, eta oain arte, ja, zera, legea, ja, zera, lodeek eta hori, ja, eta pentsa zezute, ja, zera, berrogei urtez, baino, ja, orduan, ja, zo, baino, hemen, zera, erabaki politikoa hartzen ez de bitartian ezin da ezer egin. Adibidez, zera, gero, nik beti itunpeko nartian, badaude kasu batzuk, adibidez, Kristau Eskolakoak horiek izugarri eskolan egiten dutela batez ere, ba, etorkinei aurre egiteko. Ba, kasu honetan, adibidez, Donostian ere, badaude zenbait ikastetxe, Irunen adegian ere bai, eta bar. Baina ikastolek ez dute ezer egin behar. Gero, arege jo, zen, instituzio publikoen aldetik ikastolokoek izugarrizko laguntza jasotzen dituzte. Hemen adibidez Donostian gertatu da, eta kritika ere eri bildukoei. Zeren, adibidez Donostian bildukoek boterian edo daletxian egon zirenean gauza guztik eta hola beti itunpekoen aldekoan, ikastolen aldekoa izan zen. Adibidez, eraikin bat, mudala idalkin bat zara, ikastolekoei eman eta lako gauzak. Eta bukatzeko, nik horlako kasu batzuk, oain Hernanin gertatutakoa. Hernanin bere garaian eta izugarrizko ahaleginak egin zian, ba, hor zeuden ikastola itunpeko guztiak publifikatzeko. Eta hor geratu zen soilik Mugen edo Kristau Eskolako eskola bat. Eskola hori beti etorkinak eta lajuten zian eta bertakuek, Mugek eta irakaslek eta izugarri eskolan egin zuten bere momentuan. Oain ze gertatu da, Hernanin dagoen eskola itunpekoa Kristau Eskolakoa da. Baina orain, ikastolen federazioak hartu du, eskola hori hartu du, itunpeko bat bezala, datorne ikastu biri horrela funtzionatzeko. Pentsaz, ezke da, hemen da ikastola, beti, elburua da publikoa da, nahiz eta itunpeko... Barkatu, igual, intervenzio laburra gok. Barkatu, barkatu, bukatu dut. Ezaki zen gehi honaino nintzen, edo... Ezkerrik asko. Kaizo, bueno, nik ez luzatxagatik, ze gauza pilo bat esango nuke, legea, orain daukagu legean non dauden trampak, zer gertatu da, zer gertatzen ari da matrikularekin, teorian guztiak bete behar ditugun araua, baina gero, ba, adibidez, eskola maparena ezinbestekoa iruditzen zait, ze adibidez, publikoa daukagu zonalde zehatz bat, eta Barakaldon adibidez, konzertatua daukate herri osoa. Orduan hor dago lehenengo trampa, gauza horiek ezin dira onartu. Baina nik oso denbora gutxi daukagunez, gustatuko litzaidake aipatzea hain zuzen hitzarmenaren. Aber,
zertarako, osea, niri ez ez balio hori autonomia, nik hainbat milaka urte irakaskuntzen eta autonomia hitza hasieratik entzun dut. Eta horre, niri hori ez dit ezen esaten hitza da. Segregazioan nik argi daukat, argi daukagu zer den, baina ipintzea hitzarmen batean segregazioaren aurkan egongo garela, pues ere ezait, ezin dut, ezin da onartu. Orduan nik uste dut hitzarmena hori laguntza eman ahal izateko minimo guztion artean, hemen gauden eragile guztion artean finkatu beharko genituzte. Osea, ez gelditzeko olako hitzetan. Eta adostu beharko genuke minimo horiek zer izango ziren. Osea, ezke hori garrantzitsuena ikusten dut. Osea, ez du balio nola kontrolatuko dira matrikula, nola kontrolatuko dira kontzertuak hori, Albarok esan duena, ez da? Nola kontrolatuko dira milaka gauza gaur egon egin diten ez direna, nahiz eta legean egon, ze nik irakurri dut bilduaren proposamena, bueno, komunitario eta hori iruditzen zaituna tomadura de pelo, baina aipatzen diren neurriak existitzen dira, berez? Eta ez dira, bete, orduan nik uste dut, ezin da, nik unartzen dut, bueno, poska, hitzarmen horren kanpoan gelditzea Podemosen kasuan, gogorra izango da, beste partidu guztia sinatuko dute, guztia digo gehiengoak, Bildu, PSOE, eta kanpoan geldituko gara beti, pues, ez dakit nola, zelan esango dute. Baina nik uste dut, eragile, sindikatuak, eige, osea, niretzako hori funtsezkoa dira, eskola publikoaren plataformak eta hoiekin, hau baino gehiago hitz egin behar dugu, beste zera, enkuentro batzuk egon behar dira nire ustez, ze hau laburra gelditu da, eta zen izango diren hori minimo hoiek, eta konkretatu behar dugu. Zeni autonomia ez zuten dudanean farrez egiten du. Autonomia bere irakaslegoa kontratatzeko ikastolak adibidez, horretarako nahi dute autonomia, ez dakit, edo herri eskola hoiek, ez da? Eta udaletzean arabera, herrialdearen arabera, aberatzak, ez, dependen hor dagoen herrialde honetan, osea, dana iruditzen zaituna, osa zerratuta dago, eta iruditzen zait una tomadura de pelo. Orduan ikuste dut, horren aurrean argi izan behar dugu hori, neurri batzuk zehatza. Zehaztuko beharko genuke eta gaur ez dago denborarik hori egiteko, baina nire ustez hori da ezinbestekoa. Ba, venga, azkeneko bize, ja. Bai. Bueno, guztiz ados esan dozunekin, batez ere Lurdesekin. Nik dut uste lege beharririk behar denik. Osea, ez da ezertarako beharrik. Bakarrik bere funtsa da, egongo den leia lortzeko ikasleak. El todo por la pasta. Eta hori da funtsa bakarra lege berri honena. Baina badago kontu bat, behintzat nire buruan bueltaka doala denbora osoan, eta da beste segregazio txikitxo bat han barruan daukaguna, sistemaren barruan. Eta da hizkuntzarena. De eredutan, hainbat ikasle ez dute euskera manejatzen. Baina kontua ez da bakarrik amaitzen dutela euskera manejatu barik, baizik eta beste hizkuntza, gaztelera, herri elebiduna bagara, ere ez dute manejatzen. Gelditzen dira erdi bi hizkuntzakin. Ataratzen ditugu ikastetxetatik, bigarren hizkuntzan, erdi hizkuntzakin. Osea, proletariado torpe. Eta hori kezkatu egiten dit. Eta pentsatzen ari gara denbora guztia irtenbide berdinekin. Moskortia bezala, etxeko giltza bilatzen duela faro azpitik. Eta faro jartzen duzku nazionalismoak. Eta ez dugu bilatzen pixka bat hartarago. Nik orain dala gutxi periodikoan irakurrenen Kaliforniarena, eta asko irakurri dut horretaz ordutik aurrera, eta oso interesante iruditzen zait esperientzia. Han republikanoek ongi, nola da, only English jarri zuten, eta ostean buelte eman diote kontuari. Eta gian, euskara ikasteko bide bakarra ez da euskara gehiago eta hainbat jenderako. Ba, behintzat, bermatu behar dugu. Gure ikasleak maneja ditzaten bi hizkuntzak.
bestea ere bai, eta hori askotan ahaztu egiten zaigu. Gainera, emaitzak begiratzen baitugu, eta kontua izan behar dugu, irakaskuntzan ikasle izan behar dela ardatz, emaitzak jeisten ari dira matematiketan, biologian, bueno, biologian, ingurumenean, eta enbat gauzetan. Osea, ez gara itxutu beharrik, eta zerbait analizatu behar dugu, orokorrean egin behar dugu, eta igual, etxe guztiari buelta eman behar dugu, benetan nahi ditugun helburuak lortzeko, bestelan bidean gelditzen gara. Hala ere, hori ze, ez dut uste lege berririk, behintzat eskola publikorentzako onerako behar diren, behar denik. Bale, azkeneko turna inara, da. Bale, azkeneko haze, bai, ja, ekitaldia hor du batetan. Bale, ezkerrik asko, Ander. Bueno, lehenengo eta behin ezkerrak ematea hiruroi onatortzeagatik, ze hau pizka bat gure etxea da eta etxean sentitzen gara, baina zuek kanpotik etorri zarete nolabait eta oso interesgarria da izan da zuei entzutea. Nik apuntatu ditut zenbait ideia aipatu duzuen gauzen gauzetariko batzuk azpimarratu ditut. Eta beste egun baten denbora gehiagorekin hitz egiteko modukoa da, baina Sabinek apuntatzen zuen nola desberdindu behar ditugun agian gure hiztegia edo izan behar dela desberdintzea segregatzailea dena eta segregatzailea ez dena, ezta? Claro, horretarako aman komunean jarri behar ditugu, errepikatuko dut esandakoa, zer da segregatzaile izatea eta zer ez, baldintza horiek adostu beharko ditugu eta teok esan bezala are garrantzitsuagoa, ui barkatu Alvaro, okertu behin naiz, are garrantzitsuagoa dena. Bai, orain ikusi dugu proposamen batean doakotasuna jartzen zela baldintza bezala. Eta hemen gaudenok badakigu hori beste trampa bat dela. Doakotasuna jasota dago kontzertuetan eta ez da betetzen. Beraz, baldintza horiek adostu behar dira, baina esan bezala, diru publikoa kontrolatzeko mekanismoak behar ditugu. Eta hori aldarrikatu behar ditugula uste dut, orain ni nire buruz ari naiz, nire iritzia botatzen dago. Eta honekin batera, ba, aipatu duzuena, oza, erabat ados ni oso eskorra naiz egoeraren aurrean, benetan eskola publikoaren etorkizuneko panorama ez da bakarrik azerrea gertatu denarekin, baizik eta pesimismoa ere. Ea, zer nolako etorkizuna izango dugun, gauzak oraingo beste alderdiak, aman komuneko bideak topatu badituzte, zer geratuko zaigu orain, ezta? Honen aurrean oso ezkorra naiz, eta erabat adoz frente zabal bat behar dugula. Baldintza hauek, kontrol hauek, aman komunean ezarri behar ditugu, indar egiteko, ze panorama, benetan ni oso ezkorra naiz, dagoen panoramaren aurrean. Eta behintzat, indar hori egiteko, guztion artean, elkarrekin horregatik eskerrik asko natortzagatik, eta horrelako topaguneak behar ditugu. Eta, bueno, luzatu naiteke, eta beste gauzatxo bat apuntatuta agian beste egun baterako hitz egiteko, baina joguk askotan, gure eztabaidetan argi izan dugu publifikazioaren ateak ireki behar direla behintzat egun batetik bestera gertatu ateak ireki behar direla. Ezin ditugu itunpekoak publifikazio egun batetik bestera, baina nola egin. Hori da gure mamia, gure zalantza, zein bide hartu eta aipatu duzuenez ere estilazetik argi dagoela, ba, interesgarria da ere alde horretatik zuen iritzia ezagutzea edo nola proposatzen duzuen zuek nola egin bide hori. Batez ere, kontuan izan da gure zalantzan diena beti da langileekin zeregin publizifikaziorako bide honetan, ez da? Ba, zuen iritzia jakitea honetan oso interesgarria izango litzateke. Eta nire partetik besterik ez. Geldo hasi gara eta gero denbora falta, beti pasatzen da olakoa, baina joan barra daukagu, igual hori minutu bat, pixka bat, kontrastatzeko zuek, baina oza, bakoitzak 30 segundu. Venga, telegrafikoki. Kuotena trampa da, odei, prebarikazio hutsa, hori ez du bermatzen inklusibidadea, hemen emaitzak, inklusibidade emaitzak epaitu behar dira eta osnartu behar dira. Emaitzak, ez kurtsoan zea sartzen dira ikasleak, bai, eta gero kurtsoan maieran juten dira, oseak, hemen emaitzak, ez bada lortzen.
hiru telegrafiko, bigarrena, kristau eskola soziala, bai, badau kristau eskola soziala, baina badau kristau eskola pijoa ere, eh? Osea, gero ezberdin du behar dugu horretan ere, bai. Eta gero, euskeraren kontua, nik uste dut, murgiltze ereduaren totema eztabaidatu behar dela, guztiz ados, klase ikuspuntutik itzela da gertatzen ari dana, baina hau ez da gaurkorako, eta nik uste dut, toten eta tabua badaude, eta horren inguruan, eleaniztasunaren alde, malgutasunaren alde, nik uste dut eztabaidatu behar dugula, baina gaur ez esan. Ez, ni bakarrikan uste dut eskola publikoaren aldeko frente amplio bat egin behar dugula, eta adostu behar dugula gaina eskola publikoaren alde gauden eragile guztien artean planteatzen ari ginen ez baldintza hori, nik uste dut hori egin behar dugula. Bai, eta horretarako topagune hauek ezinbestekoa dira eta kalea betetzea bebai. Gure proposamena, pasako diot Mireni, ze idatzita daukagu, enfin, hainbat horri eta herri, eta gero jarraituko dugu, bai, borrokan ikasten eta irakurtzen, eta eskerrik asko. Eskerrik asko denoi, korrika baten jundarra daukegu, así que beste hitzik ez.